Bildu eta Aralarreko 200 hautetsik batzarra egin dute gaur Donostian. Batzarraren helburua gaur egun bizi dugun egoera sozioekonomikoaren aurrean eta Madrildik hartzen diren neurrien aurrean hausnarketa egin eta planteamendu amankomunak adostea izan da. Bilduko eta Aralarreko hautetsiek bat egin dute datozen egunetarako murrizketen aurka iragarrita dauden mobilizazioekin. Otsaiaren 4ean Bilbon egingo den manifestaziora joateko dei egin diete herritarrei. Eta horretaz gain, otsaiaren 9ean 4 ordutako lanuztea egingo dutela iragarri dute, EAEko gehiengo sindikalaren aldarrikapenarekin bat eginez. Hainbestetan entzun dugun krisia gure etxetaraino iritsi da. Gure instituzioetaraino heldu da. Gure udaletxetaraino, diputazioetaraino, bi gobernuetaraino. Eta krisia hitz egitean, badirudi fenomeno meteorologikoa zari garela. Euria, ekaitza, txingorra eta elurra etortzen diren bezala etorri zaigula. Inor zehazki jakin gabe nola, noiz eta zergatik etorri gara. Baina hau ez da egia. Krisi honen atzean arduradunak eta eragile jakin batzuk daude. Eta errudun horiei izen abizenak jarri behar zaizkie eta erantzun gizunak eskatu. Ekaitza handi baten aurrean gaude, langileon eskubideen kontrako ekaitz handi gogorra dato eta oraingoan aterki eta egitatuarekin soilik ezingo diogu aurre egin. Neurriak hartu beharko ditugu eta mugitza egokituko zaigu. Esan bezala, egun bizi dugun krisia, maiuskulaz idatzi beharreko krisia da. Izan ere, ez baita soilik krisi ekonomikoa naiz eta gehien eragiten diguna izan. Egungo sistemaren krisiaz ari gara. Hori da krisi honen atzean dagoena. Finantza kapitalismoaren krisia, eredu oso baten krisia. Nazioartean eta oroar mundu mailan neoliberalismoa ekartzeko ahalegina izugarria da. Neoliberalismo berriari ateak parez pare ibiki zaizkio beti ere helburu zehaz batzuekin. Merkatuaren interesak bermatzeko, multinazionalen beharrak asetzeko eta finantzal entitateen irabaziak handitzeko, estatua eta herritarrak horren mesedetara makurtuz. Estatuak merkatuaren menpe eta honen esanetara, araurik eza, espekulazioa, despilfarra, horiek izan dira politika honen ikur, eta eguneroko praktika eta politika honen aplikazioa, eta bera osutxuki defenditu dutenek, ekarri gaituzte egungo egoerara. Azken finean, politika egiteko eredu jakin batetaz ari gara, eta ia ondamen dira ekarri gaituen sistema honen defendatzaile nagusiek, PNV, PSE eta PP-UPN bere erantzun dizuna onartu beharko dute krisi honen laguntzaile eta sustatzaile gisa. Ostrukarenak egiteak ez du balio, ez da guztiok zaku berean sartzea. Ekaitzaldi horren erdi-erdian gaude eta gaurra eguna krisi honen jatorria eta erantzuleak argitu eta izendatu gabe, egoera honetan jarri gaituen kapitalismoaren moldaketaz edo birsorteaz hitz egiten dutela. Alegia, krisira ekarri gaituzten neurri berdinetan sakondu behar dela esaten digute krisia sortu duten berberak. Honek, gure herriak esare bat du, adarra jo nahi izatea. Beraz, sistemaren porrotaz ari garela, porrot horretara ekarri gaituzten neurri berdinetan sakontzeko errezetak proposatzen dizkigute. Rajoyren gobernuak hartu berri dituen neurrien artean, zorpetze publikoaren, alegia, defizitaren jeitsi beharraren aitzakipean, Merkel eta Sarkoziren aginduz, zerbitzu publikoen murrizketa iragarri du, eta hori dela eta, privatizazioari ate eta bide guztiak irekitzen dizkio. Lan harremanen alorra guztiz liberalizatzeko eta langileon baldintzak kolpatzeko eta ondorioz oraindik ere sakonago prekarizatzeko erreforma jarriko du indarrean. Beste behin, behar gehien duten herritarron bizkar jarriko du zama guztia. Horretarako, neurri handara martxan jarriz, murrizketa sozialak direla, lan merkatuaren erreforma aplikatuz eta herritarron kontra basati jokatzen ari den desauzioak aplikatuz, kreditua bukatuz eta bar.
sistema finantzieroari gure poltsikutik dirua emanez. Hau berriz, lotxagarria iruditzen zaigu. Egoera larri honetaz baliatuz, Rajoyren gobernuak estatuaren baitan zentralizazio politiko-administratibo bati ekin nahi dio. Azken finean, gure herriari burujabetza politiko eta ekonomikorako bidea itxi nahian. Eta bide honetan, López, erkidegoko lehendakari eta Martina, Nafarroako presidentak inolako lotxarik gabe bat egingo dute PP-ko gobernuak iragarritako neurri antisozialekin. Bai Lópezi eta baita Martinari ere, herri honen herritarren nahiei entzutea dagokie eta euskal herritarren etorkizun politiko eta ekonomikoa erabakitzeko eskubidea aitortzea eta respetatzea. Baina nola egin aurre ekaitzaldi bortitzoni? Guk ez dugu eredu honari. Gutik behera datorren eredu honi ez diogu. Ez dugu eredu neoliberala onartzen eta eredu berri bat justuago, demokratikoago, ezkertiarrago bat aplikatzeko lanean arituko gara. Bide horretan, zailtasun ugarirekin egingo dugu topo. Estatu mailako arautegia inposatuz eta eskuduntzei egiten zaien mugapenaren ondorioz, lan harremanen euskal esparrua sektore publikoan ere eragotziz, eta etxai amorratu aso izango ditugu, baina aliatuak ere bai. Herritarrak, langileak, baztertuak eta oroan guregan konfidantza jarri duten herritar guztia. Ez diogu kale egingo. Zintzoki saiatuko gara gauzak errotik aldatzen. Lau herrialdeak jasoko dituen marko burujabea eraikiz, lan harremanetarako euskal esparrua egikarituz, sektore publikoa eta zerbitzu sozialak babestuz eta fiskalitate justuago bat ezarriz, hori bai, herritarrekin gure asmoak konpartitzen eta erabakiak guztion artean hartzen.